Pentsatzen nago zure zain, izurbidean guztiz lasai. Berantza joan naiz ta ez dakit oraindik norarte eramango nauen guzti honek. Korrontea indarrekin datorrenean erraza da, noiz mugitzen hasten zaren jakitea. Baina ez da gauza bera gertatzen hortik aurrera. Itxaron nazazu goian, ez da egokia berantza biak egitea era berean. Laster ikusiko gara bueltan, salmoiak bezala gorantza eginta ostean. Ez gehiegik eskatu, helmugara helduko nahi seguru. Zaindu zaitez, ta zaindu itzazu ingurukoak. Nik egingo ditut bai, harin bueltateko ahaleginak. Bidaiariek noiz irten zuten, beti dakite, baina ez ordea. Askotan noiz bueltako diren. Kasu honetan, helmugan onden argi dago, zuzaitut erreferentea horretarako. Itxaron nazazu ahal baduzu, baina ez nigatik eskatu da disfrutatu. Goraintziak denoi, ta egon lasai. Ez daukazue mugitu beharrik, zagozen lekutik nik hartuko dut gorako bidea, ta ez egin zu kontrakoa bitartean. Itxaron nazazu ahal baduzu, baina ez nigatik eskatu ta disfrutatu. Goraintziak denoi, ta egon lasai. Ez daukazue mugitu beharrik, zaudeten lekutik nik hartuko dut gorako bidea, ta ez egin zu kontrakoa bitartean. Laster ikusiko dugu elkar, baditut bai gogoak. Ordura arte zaindu nere maitia.